Sindikatuetan askotariko lidergoak identifikatu ditugu. Lidergo maskulino edo femeninoaren estereotipoekin baino gehiago, jarduera sindikala gauzatzeko modu desberdinekin zerikusiak dutenak hain zuzen ere. Elkarrizketatuek lider izateari buruz adierazi dituzten ikusmoldeetan sakontzeak aukera eman digu lider izatea zer den kontzeptua bera problematizatzeko. Baita aztertzeko ere zenbateraino balio duen kontzeptu horrek emakumeen esperientziei erreferentzia egiteko. Izan ere, emakumeek askotan ez dira eroso sentitzen lidergo maskulino heroikoaren ikuspegi tradizionalarekin. Horrek, berekin datar lidergoaren eta aktivismoaren eredu hegemonikoak gainditzea, boterearen erabilerari buruz hausnartzea edo sindikalismoa egiteko eta antolatzeko beste modu batzuetara irekitzea. Azken batean, dibertsitatea besarkatzea modu eta zentzu askotan.